Zer ari zara erakortzen, Gaspar jauna? Eskatu diguten komiki bat. Oso na da. Te hartuko dugu orduan. Partira bukatu gabe. Mugi fitxaren bat, Melchor. Eta zeri buruzkoa da? Gure Donostia derrean gertatzen da historioa. Oh, Donostia. Bai, Donostia. Aurten eskutitzazko jasotzen ari gera handik. Te hartuko dugu orduan. Baina ez dugu bukatu. Txake mate. Ongi, arrezaguntea. Gaspar, zure gutun zaku guztiak irakurri aldituzu dagoeneko? Bai, bai, guztiak. Internetez iritsitako gutunekin hasi naiz orain. Hau bai da magia. Berritu ala hil. Guk ere, alfombra egalariak erabili beharko gintuzke, gambeluen ordez. Ez legoke gaizki, geroz eta min handiagoa dut. Arrazoi duzu, gutun guztiak hemen daude, mundiala da. Begira, begira, hemen dauden opari guztiak Donostiatik eskatu dizkidatenak dira. Talde kantolatzen ari naiz, banatzea erresago egiteko. Oso ondo, oso ondo, aurten, inoiz baino gehiago, aur guztiek bere oparia izango dute. Bai noski, etxe guztiak bisitatuko ditugu. Daktila azukrerik nahi? Bai, nik bai. Ez dut azukrerik nahi. Eneko, Leo, Jennifer, Juan, Edurnek teleskopi bat eskatu du. Nereak eskubaloiko baloia eskatu du. Adurrek Mulan filma. Diabolorik ez dute eskatu apenas, ez da dominorik ere. Ara gurea gurea, gaurkotu inbar dezu. Ah! Gozo egia dago! Xake mate! Errege ezperan, urdurion gozareten arren, amets goxoak opa izkizegu.